berandu egi. Ara zer esan duen Jose Luis Bilo honek aizu. Gorka, berriro berandu? Bai, komunean nengoen. Gorka? Ongi etorri berandu egira, joan den astean ertzantzak urtza alkorta atxilotu ostean, argi geratu da EAEko poliziako agenteek asko dutela hobetzeko hizkuntza kontuetan. Zergatik diozu, ez dutelako inoiz euskaraz hitz egiten, ezta? Euskaraz? Euskararen kontuarekin aspaldinago amore emanda, latinagatik esan dut. Eliten flagranti, inflagranti, inflagranti. Zorionez, segurtasun sailak berehala hartu ditu neurriak horrelako gertakari lotxagarriak errepika ez daitezen. Ea, denok batera! Infraganti. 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 Oso ondo, orain beste bat. Urbi et orbi. Urbi et orbi. Urbi et orbi. Eta uste hostia. Ederki, eta orain azkena. Cogito ergo sum. Latina ikaste zatela, baina gezurrik ez esan. Eusko Legebiltzarrak adierazpen bat onartu du preso politikorik ez dagoela esanez, PPek, PSEek eta UPYDek aldeko botoa eman zuten. EAJak berriz jarrera ambiguoa hartu zuen. Ambiguoa? Bai, zera. EAJ irmotasun osoz astenitu zen. Ondoren Bakartxo Tejeriak azaldu zuen bere alderdiaren jarreraren zerraitia. Aizu eta preso politikorik ez baldin badago, Arnaldo Otegi zer da? Arnaldo Otegi ez dago preso. Tenga de ari da Twitterren. Gorka Kenerren... NOR! Gorka Kenerren kantaldi batera zijoa zelakoan, 450 lagun bildu ziren joan den larun batean Eusko Alkartasunaren biltzar nagusiak. Azkenik ia hau batez erabaki zuten Pello Urizarrek segitzea idazkari nagusi, ona hemen Urizarre berak egindako balorazioa. Bueno, gai horren inguruan esan nahi duguna lehenik eta behin asteburu hau oso asteburu gogorra izan dela. Dramatiko que ha podido ser todavía mucho más este fin de semana. Aizu, baina hori ez da Pello Urizar, hori Joseba Permatxeta. Hain zuzen ere eta asteburu gogorra eduki du azken aldian berak idazten dituelako Urizarren diskursoak. Ez da lan makala. Gipuzkoako 34 herritan atezateko bilketa ezarriko zuela iragarri ostean, Bildu atzera egiten ari da. Azpeitian, Arrasaten edo Zarautzen 5. Kontenedore kontrolatuaren aldeko autua egin du. Zabal dezagun honen bestez analisirako tartea, Unai azalduko altzen iguke Bilduren jarrera aldaketa hau. Bai, nola ez. EAEko lehendakari modura izandako arrakastaren ondoren Patxi López hitzaldi zitzaldi dabil Espainiako estatu osoa zeharkatzen. Ba, badakizu ni zer uste dudan? Tipo hau bere burua promozionatzen ari dela PSOEren hautagaia izateko datozen Espainiako hauteskundetan. Seguru. Begira ze bideo egin duen. Kaixo, Samantha Txeiko naiz eta produktu iraultzaile aurkeztu nahi dizue. Patxi Low! Patxi Low hankaz gora jarriko duzu detxia. Bazparre, gogoratu, Patxi Low, hiru urtetardiko autonomiarekin. Patxi Low, ez duzu batokitan topatuko. Eta deitzen duzu lehenengo bostei, Idoia Mendia bat opari. Eduard Martina. Hai, Samantha. Zeukere erosi duzu zure Patxi Lowa. Hoxe baiet, eta segura egin dudan erosketarik onena izan da nere bizitza zeharo aldatu du. Patxi Low. Azkar deitu duzuen pantaila pasatzen batira. Patxi Low. Promozio mugatua. Oso, oso mugatua.
Gogoratu, martxan daukagula maiatzeko lehiaketa arpidetu argiaren YouTubeko kanalean eta iruzkin bat utzi gehien gustatu zaizun bideoan. Saria aparta mundiala itzela bikaina da. Are gehiago esango nuke, ona. Eta honen bestez, ez ditxue izagirrekin utziko zaituztegu, argia astekariak dakarrenaren berri emango digu. Astunetako azala, Rosa Lago da. EHUko irakasle eta ikerlaria eta ekologistak martxan taldeko kidea. Miguel Angel Elustondok egindako elkarrizketan, energia krisia izan du izpide. Gure energia konsumoa erdira edo herenera murriztu behar dugula ohartarazi digu. Galdu ezin duzun bigarren elkarrizketa, Mikel Azurmendik egin dio Jan Michel Galanti. Bi gai xea aztertu dituzte. Batetik Euskal Lurralde Elkargoa eta ekainaren batean egingo den manifestazioa, eta bestetik Nafarroa Beherean herri elkargo bakarra sortzeko dagoen asmoa. Iesi atalean, burdinak Euskal Herrian utzi dituen aztarnak aurkituko dituzu. Lau proposamen gure herria mineral honen bidez hobeto ezagutzeko. Astonetan larrun ere jasoko duzu. Eguraldiaren enkargatu dugu eta ez daukazu plan berik Rafael Poch de Feliuren elkarrezketa irakurtzea baino. La Vanguardiako nazioarteko kazetaria da eta bestelako begira bat ekarriko dizu Txinaz, Errusiaz eta Ipar Koreaz. Segidan, Euskal Herria Ameka Kolore ekimenari buruzko erreportajea eta ondoren erredakzioa itzuli den Landar Arbelait. Jatorri anitzeko Euskal Herritarren argazkiak oinarri dituen bideo honekin ezagutara emantzuten pasaden abenduan Euskal Herria Hamaika Kolore egitasmoa. Dibertsitateari buruzko eztabaida sustatu eta herritarrak lotuko dituen sarea eraikitzea helburu. Euskal Herrian harrera nahiko positiboa egin izan zaiela kanpotik etorri direnei. Oro har, hori kontatu digu. Horrek ez du esan nahi, salbu espenik ez dagoenik eta arazorik ez dagoenik toki guztietan egoten den bezala. Batzuk arrakasta bat izan dute bere Euskal Herriarekiko hartu emanean, beste batzuk arazoa dituzte, esatu dago paperik ez dute, oso egoera desberdinetako pertsonak ditu. Horregatik esaten dugu aniztasuna oso nabaria dela gure artean. Ez dugu pentsatu behar aniztasunara eta jatorri aniztasunaz ari garenean soilik azken orduan edo azken urteotan guregana Hego Amerikatik edota Magrebi herrialdetatik etorri direnekin ari garenik. Ez, era askotako jendea dago. Bai Europatik etorri dena, Afrikatik etorri dena, Asiatik etorri diren txinetarrak, baina baita Egiptoak ere. Egiptoak ere aniztasun baten adierazgarri dira, gure artean aspaldidan ibizi dira. Baina ez ditugu askotan oso kontuan izaten, Espainiar estatuko toki desberdinetatik. Batzuetan hizkuntza bereziarekin, gallegoaren kasuan, eta beste batzuetan ba, gaztelaniarekin etorri direnak. Eta hemen aurkitu dute beste hizkuntza eta kultura bat. Eta horien aniztasun horretan ere, orain zaregin handia da. Ez baitu beti lortu behar adineko zubiak eraikitzen. Ekainera politikoki zatitutako herri batean bizi gara, bi estaturen artean eta estatu horien artean ere ba, atal desberdinak daude, jatorri desberdinetako daude, egoera desberdinetako. Orduan, aniztasun izugarri bat daukagu. Kultur aniztasuna aspalditik bizi dugun fenomenoa da gurean. Ezin konta hala herrik eta kulturak utzi baitute arrastoa Euskal Herrian. Ekarpen hauen guztien erdian euskara kokatu nahi dute. Euskal Herrian bizi direnen lotura izateko, jatorria zein nahi dela ere. Euskara, Euskal Herrian bizi diren jatorri guztietako pertsonen lokarri izate, hizkuntza eta hemengo kultura. Aniztasuna aberastasun badela, balio positibo badela, eta hori zaindu egin behar dela, eta horretarako errespetatu egin behar dela lehenengo,
eta gero zubiak ezarri behar dira anistasun eta kultura desberdineko pertsonen eta talden artean. Lehenengo, onartu egin behar dira datozenak diren bezala. Eta gero aukera bat eskaini behar zaie, hemen gurekin kultura hartu eman bat izan dezaten hizkuntza gure euskararen bitartez. Eta hor, ba, denok berdinez berdin, lan eginez eta gure eskubideak errespetatuz, iritsi behar dugu elkarrekin egoki bizitzera. Orduan, gure egiteko izango da lehenengo zubiak ezartzea, eta talde eta pertsona horiek dituzten arazoei laguntzen saiatzea. Dagoeneko badauden egituren bitartez, eta etorkizunean sortzea egoki ikusten diren eta lortuko ditugun egituren bitartez. Estatu bat ez dugun ezkero, tresna batzuk ez ditugu, estatua dituenak, baina gurea izango da esperientzia bat, estaturik gabeko herri batek nola kudeatu dezakeen, edo autokudeatu behar bada zehatzago esan da, anistasun. Hei, entzuna bigure oiua, hei, herri zarraukeik idanda, hei. Donostian eta Bilbon aurkezpen publikoak egin ostean, Kataluniako esperientziak ezagutarazteko jardunaldi batzuk antolatu dituzte. Eta hurrengo pausoa datorren ekainaren batean emango dute, 11 Kolore Fest egunarekin. Ekitaldi hori anistasunaren eguna izango da. Ostian egingo da arrazoi bat baino gehiagorengatik. Ba, alde batetik anistasun handia dago, badakigu 120 hizkuntza desberdin hitz egiten duela Donostia, Donostia honetan. 2016an Europako kultura hiriburu izango da eta uste dugu hor gauza askoren inguruan hitz egin daitekeela, hitz egin behar dela eta baita anistasunaren inguruan. Beste alde batetik Donostiak bi mende hurrena nolabait ospatuko du. Hau da, duela bi mende nola errezuten eta nola suntxiko izan zen. Eta hori, bada adibide bat, nola anitzak diren pertsonak eta taldeek modu txarrean elkarraktuta kalte egin dezaketan. Donostia, danborraren hiria denezkero eta urtero danbor ospaketa bat egiten denezkero, nahiko genduke munduko perkusio tresna mota desberdinekin danbor ospaketa moduko bat egin, eta horretarako ia badago ere musika bat prestatua, horrekateek izak egin dagoa. Donostian bi urtez okupatuz lanari buruz hizketan hasiko gara. 2005-eko dokumental bat izan arren joan den astean jarri dute YouTube-en eta horri esker gure multimedia kanalean daukazu ikusgai. Gipuzkoako hiriburuan okupatutako gaztetxeen historia, okupazio simbolikoak eta baita hainbat desalojo ere jorratzen ditu lanak. Arkaitz Arnaiz, Markel Gaztainaga eta Joseba San Sebastianen lana da. Aurrez aurrez zabaldu zaizun lantxoanen helburua 2004 eta 2005 urteetan zehar okupazioak Donostian bizitakoen kontakizuna egitea da. Donostiar gazteriak baditu milaka aurpegi, anitza da. Baita okupazioak ere, askotarikoa da. Gazte espresio desberdinen lanabiz izateak kolore ezberdinez zipristen dudu okupazioa, milaka aurpegi bereganatu ditu. Proiektuak garatzeko, protesta egiteko eta duintasunez bizi ahal izateko okupazioak hartu dituen forma guztiak biltzen saiatu gara. Bi urtez, agintarien hiri ereduaren aurrean alternatiba sendo gisa berpiztu den borrokaren kronologia da ondorengoa. Independentziaren ondorio ekonomikoak hitzaldia ere osorik daukazue ikusgai gure multimedia kanalean. Bi orduz jorratu zuten Txente Rekondo eta Oskar Arantzabalek zergatik den beren ustez euskal estatua ekonomikoki bideragarria. Nola entzien jendeak kalea atean zain zu bila, jane, koa deu bila. Eta hori horretik esan godu kuedo, baina hori horretik ere pixka folklore gerian garrono gelitzen da. Nuna, guazen pixka zaila gozartzea. Gizarte zegoantzak izan gozartzen da, zeratik esaten digutuak, ez oz espensioak eta hori, baina hori defizitak izan gozartzeke. Euskal pentsio sistema defizitak izan gozartzeke, azkarrazkoan emakule dukete, transferentzia.
Nire ekidala hori, Gernikako estatutuan ere, idatzita dago. Eta hogeita hamar urtean bat ez dut astirik izan. Astirik izan, hogeita hamar urtean ez dut astirik izan. Torroka izan behar dut, bat eta, bale, gero, sindikatuak ere oso, osea, pankatzen ez dut, nik ez dut ikio izan zuen, adibidez, ba, elak eta lan eta proposatzea, ba, ez dugu, Espainiako gizarte zabantzua behin dugu, punto pelota. Ez? Hori izan guntzak egin, esumisio kolektibo bat. Eta, ados jartzea, langileak eta enpresentaz, eta ez dugu, ez, ba, erakide hori bete notatik aurrera ia, gure pentsio sistema propioa eta gure langabezi prestazioa eta zera martxan hartzea. Zer, ez dugu egiten dugu. Ez? Eta hori gainea, eskandola dira guntzak egin, gurupa osoen. Ez? Osa, eskala hartzen diozula sistema osoa. Itzulpena holtzara izenburupean irakurketa dramatizatua eta mai ingurua antolatu zuten Koldo Mitxelenan. Mai inguruan Xavier Mendiguren berezi hartu, Julia Martin eta Xabi Paia aritu ziren Carlos del Olmok moderatuta. Eta ondoren, irakurketa dramatizatuan, Kepa Errasti, Ramon Agirre, Maite Arrese eta Mikel Martinez. Maixula nabok, modernoa oso. Hau irakurrita ez daukak beste ezeren beharrik. Nik orain ez zeukat irakurtzeko astirik, kontsulta dala, ospitalea dala edo bego dala, orain erabakidik astebururo ikusi behar ditu dala aurrak. Begoaren teoria berria, aurrek aitaren premia dute. Antzerkiak sortu behar duena, telebistak arranopola eta horiek guztiak sortzen dituen bezalaxe marrazki bizidunetarako, antzerkiak hizkera bat ere sortzen du. Arazoa da, ze hizkera izan behar den eta nola. Eta honen bestez, Jojo Bordagarai Behena Forroko musikariarekin uzten zaituztegu, eta ondoren Derlotesen zazpigarren atala. Besterik gabe, datorren asterarte. Harrien negarra, haizeak darama, Saraitzuko ibarretan barna. Hori jarraitzen du. Ia bizi osoa euskal kantagintzari lotua eman du Jojo Bordagarai Baxena Fartarrak. Euskal musika zaritu gara berarekin hizketan. Peio eta Pantxo Benito Lertsundi, jenkoak ziren horiek, Niko Etxart, eta amesten fen hori ziren ene maisuak, ene referentziak. Be, lehenbiziko agerraldi publikoa egin dugu irurogoita ama iruan. Ama bi urte, eta ene arrebak ama urte. Personala da eta kolektiboa denbora berean. Kantatzia berak, zua uzidelarik, zure mainu gelan edo kampuan edo ara, konexio zuzen batean naturarekin, eta kantuak emaiten du, egiten dut hori, biziki hon egiten du gorputzari. Zeren, barneko masaje bat bezala egiten du. Pare, juntatzen baduzu herri batentzat dugun atxikimenduarekin, hizkuntza bati dugun atxikimendu batekin egiten du, zinez gauza izigarri edera. Eta gure irratia, xiluko botza, antxeta irratia, iruliko irratia, etxetan sartzen dira, eta kantua sartzen dute etxean. Eta, ara, eta emeia maiten dute, bai, zinez, gaitzeko lana maiten dute, zinez. Bo, eskuara erakasten dut aikako langilea naiz, hor egiten diat ikasle laguner. Behar duzue, ez pa duzue ulertzen ere dena, hauan pasatu, ahoteik pasatu behar duzue, eusue gozatu. Hizkuntza, denkantari xumeak, kakotxen artean, denkantariak, abesbatza batean, zinez, senditzen badu hizkuntzarekin lotura, eskaldun dela nunbait, ez dakit sobra eskora, mena bon, beden kantatzen dut, horrek ebalio du, Benito batek edo zoen kantari ofizial batek egiten duen desmertza. Hainiztasuna, hori da, nireotez, arbole batek baditu abar desberdinak, abar gehiago eta osun hobeagoa du. Ez dugu jendeari inposatzen ahal musika estilo bat edo beste, hori hortan kokatzen da eskola kultura, ez? Indarrak laguntza itzala jaun sugoi. Ik txikitan ez alakan ezpadek. Errebide bi, ekarrik dispeta batzuk, mesedez.
Etxu joaten ez ni, zergatik ez duzu bidaltzen trespeo. Ez dakit non dagoen txatar poltsa hori. Agian txatartegi batean, falta zaion torlokoaren bila. Igual ireak edan egon gutxuk, txatarraz. Boski, txatarra nopola, joat lotes. Zurea ja, soldaduzkara joan zen. Zure osaba, soldaduzkara joan zen. Zure aitona, soldaduzkara joan zen. Eta zu? Zer egin behar duzuzu? Zuk ere jantzi behar duzu uniformea? Utikan kakazar hori, militarrak pikutara, Euskal Herriak insumisioa. Aio eri ere, ai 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 ai, insumisioa. Ados jaun andreok, hemen gara urtero legez gay, lesbiana, trans, bi eta oroar maitasunaren alde eta homofobiaren kontra gauden guztion festa handiontan. Aurten gainera, baga telebistatik Berlinera etorriak, Josean. Bai, Xavier, eta girua ikaragarria dake, haudek festa. Harrigarria duk, ze paketeak haren Euskal Herrian ligatzen. Noizko sexu iraultza? Sexual herriaren nazio eraikuntza? Gustatzen zaidak kontzeptua. Neuk altxamendua jarriko diat herriaren zerbitzura. Beste herri batzuetan errezago ibiltzen ditok. I, apustua egingo diagu. Euskaldunok demak baizik ez gaitik teman jartzen. Gustoko baten bati, fitxak sartu bai ala bai aste hontan bertan. Ah, baina, kokotekolekin abil, ez da? Bueno, batzutan gehatzea gaituk, baina bitxori libre gaituk. Nolakoak zareten gehiak, eh? Beti lorerik lore, eh? Betu, egingo diagu gure gustoko lagunen izenak idatzi, eta ateatzen denakin, sai hau. Baltzio potroik. Oso ondo. Ze jokako diu? Txikitan bezala, galtzen duena, biegunetan bestearen esklabua. Oso segurua ho, eh? Bale. Ados. Jesus, gouare ematen dik barrura jauzi iteko, Josean? Bai, bueno, gu emakume jantzi, bagik Tolosako inauteri tanda. Hemen diotenez, ez dago garagardo fresko batzuek ezin lor lezaketenik, Josean? Baita, eharraz haue gaina. Garagardoak bakarri, Josean? Bo, Xavier, nik azken txapela aspalditxo jantzi ninda etzakileba. Jo, zuke ba gaizki emango hemen zuriz jantzita, Josean. Igere, Xavier, zor ginen laratzeko alkondara haiekin. Martxa hontan, konexioa eten bertegu, Josean. Tui, Xavier, eantzak garagardo pixket. Bueno, hazi ahi, nahi baek. Ia ba, zein izango daizena, hemen dagoena. Izango alda Antonio edo Mikelena, hemen! Frapapapapapapa, Luismi! Eta hau zen du ba? Zaietok hau zaitek, kakazarra. Ze ba? Ba, mutil jatorraek eta guapue, baino erdaldunaek eta nei euskeaz kostatzen bazaitek erdeaz, uffa! Ha ha, ba, apustua botata zeoki, ha ha, erretiratzea laiz. Ez, oi azkenaek. Bueno, oain ire txanda, alube. Hau sorpresie. Zeba, zintokatu zaida ba,
Esan ba? Bego. Ostia! I enekien gustoko guala? Tira bai, baina bestein bat bezala, eh? Poltsan izen asko sartu izkiati. Lazai. Ta guain zehengo diat. Ez ez esaten baziak, taldian arraro samaribiliko gaituk. Eta baietz esaten baziak, denan ahastuko dut berdin. I, apustuek, eh? Nahi bai, garretirau, esklabo? Ez, hori azkena duk. Hogeita bat garren mendia, baina ura lengo bidetik. Beituz ez errikorta? Baineska, haze pari. I, banik ez dut jasu bihar bitxarri hauena. Nik ere ez, baina nazka ematen du olako txe batin bizitziek. Beitu, jarri na espero neban. Ondino, amaz bizida txarri hori, baina ini, non da pelikuletako gehie? Etxie txukun-txukun dakana eta sukaldian artista dana? Iñaki, Dani, Javi, Aitor, Nacho, Mon, Uraitz, Iban, Álvaro, Txerra... Aitziber, Zurine, Olatz, Esti, Usue, Marta... Ze izango te dau? Bo, ze nahi ez zuean, gombi hau tazauete. Mira eskeri, atea garagardo bat. Nei bebai, ta sardalata gombite hau ta aurpegi alai hori. Ikezaldek ezer nahi babas. Atera garagardo bat neri ere. Pinga, mingaino izaltzan. Ez tek ezer asko, baino, tira, azo mutil bat ezagutu nun da... Ezagutu? Goitik bera. Ta guapusan? Etxea papelin bildute amateko mugukue. Ui, zapata askauzaiteki. Esklap, Harry, lotuko mesez, bizkarreko mine zeuketeta. Teitu ide ama mari, aluba, ta nola dik izena iren agunak. Luismi? Haze izena, hogei garren mendiaren bukaerarako. Beno, hi, jeloskora lago ba? Jeloskor ni, gehi batekin, mesedez. Ta akue bukauzaitek eta esklap, Harry, ekarriko mesedez makinatik. Bueltak hartu iretzat nahi baek, bizkarreko mina lu honekin, bakik. Ze bizkarreko mindeko zupa? Gaua muitu izan da, ala? Ez dagin ondo. Tia, ni baniek etxea. Lo utxe indan itxok eta nekautan itxok. Nire bai, batzue goizian goiz, jaiki behar dugu Nafarroa altxatzeko. Nafarroa zugaz goiz, neu beste bat hartuko neukepa. Ta ik eskl... Harry, zein behar depa? Buruak esatezidak etxera eta eztarriak geratzeko. Ba, orduen launduia zu espueli hartzen. Aio? Aio, gautxoriak. Bakterius... Atera beste garagardo bi mesedez. Horri egin azagon. Isili zauz, Harry. Zer dozu ba? Ezerrez. Bo zergatik ez doztazu zure bizitza kontetan? Ez dakipan ondik hasi neska. Edo zein abia puntu izan like ona? Ba, tira, txikitan txakur bat eduki nuen, Thor. Oso txakur alaia zen, ta... Euskal Herria niretzat ba Euskal Mundua zoragarria da. Oso egon pixka batean, komunera joan behar dut eta. Aizide, zuine, hola, esti, usue. Alua, tani amen, bere txapi entzuten. Ba, bakizu, Harry? Zer? Mutilo nazazu, pizkataztak ilue. Amango napetiko indinu iroten gabia, baina jatorra. Zu baina eskalderra, bego, guapa, jatorra, azkarra. Ai, itxi begisak, patatero. Sekula eman dutzu emusu ikosona emango dutzu, jarritxo. Lerduan auk. Bakterius aterako beste garagardo bat, mesedez. Lerdua naiz, lerdua erabatekua. Tira, Harry, onartzia izaten da aurreneko pausua. Zer egin duzu? Lagun bat mindu, Bakterius, lagun bat mindu ja. Etxetik urrun nabil, maite zaitu
zu, baina oie... Bost ordu behar dut. Bela. Tipo hau bere burua promozionatzen ari dela PSOE-ren hautegaia. Ia! Hautegaia! Gogoratu martxan daukagula maiatzeko lehiaketa eta gogoratu martxan daukagula maiatzeko. Ze Eulia. Gogoratu martxan daukagula maiatzeko lehiaketa egin zaitez arpidetu. Rafael Poch de Peliura en el carrete. Pañun, pañun, pañun. Eta hemen bestez, Jojo Bordak. Gogoratu martxan daukagula gure maiatzeko lehiaketa eta Gorkak ezin izan dio harreari eutsi begi bastararekin ondo atzeman. Azkar deitu duzuen pantailetako zenbakiari. Patxi, lo! Gogoratu! Lehiaketa izatea barri gaurrien, no proba. Gogoratu martxan daukagula. Es que, ba, es que aste zeatan gantxatu iten, no?